Erlojuko orratzen erritmo geldoan, minutuei esan nahi izan diet joan, baina errenditu naiz pausaren jokoan, sentitzeko gorputza uzen orantzan doan. Azala denez muga bezain bizikidem, sarriren esaldi bat egingo dut nirem, hitzez sortzen da mila irudimen bidem, gorputza bihurtzeko territorio librem. Baina sarri isiltzen dugu gure hitza, besteren oniritzi bila bagabiltza, gorputz boteretsuei emateko giltza, gureak makurtzea da lehen baldintza. Helduak ulertzeko erdi indarrean, behin gaztelera hartu nuen bularrean, euskarari joaten zaio oldarrean, biak bizi baitira gorputz bakarrean. Birusaren txisteen zerrenda luzean, mezuak jaso ditut erdara hutsean, euskara bazterreko eginaz funtsean, baina badu toki bat nire gorputzean. Naizen hori onartzen nahiko nuke busti, goizeko ekaitz bezain arratseko eguzki, sabel lister haragi bular alu uzki, gorputz hau maitatzeko bere itzta guzti. Erresistentziaren gorputzak lekuko, gatazkal erdaiteke itzegin orduko, dena den itzei diet nahieran helduko, naizen ari egingo ez badiotuko. Zaintzen asmatuz gero duguna gertuen, gorputz bakoitzak zenbat adaxka dituen, badakigu hizkuntzen baratzen eskuen, txikiak zeinen handi egiten gaituen. Zure belarritara heldu arren arin, ez tarri batek ezin iraultza eragin, ahots tonu bakoitza izango da lagin, gure hitzen doinua aldundu dadin. Ahots tonu bakoitza izango da lagin, gure hitzen doinua aldundu dadin.